ez da inbeste lortuko, ez da inbeste lortuko. Kulturtxiko ikastaro batzuk euskaraz eskaini gelditu nilaz. Herri handitan egin izan duezue Donosti baten zergateako bateria bat erderaz eskaini eta beste bateria bat euskaraz eskaini. Guk iten genuna zen ez olakoik, beste baliabide eta momentu honetan ez ditzaidake egokien ere egituko. Baina, ez da minio izan duen. Orduan zeiken genuen, ordan genuen, ikastaro sorta bat eskaini, eta hori da 3 urte hasi ginen, da hori puntzaldekoak eta osoko kontrolatzen bere dezue. Hasi ginen, datua jasoko dugu, apuntak izena ematen dutenena, ia ulertzen dugu, hala ez. Gero ikusiko dugu, talde hortan zenbatek ulertzen dugu, eta zenbatek ez, da segun nola daun proportzioa, emango dugu euskeraz, ikastarori, edo emango dugu elenietan, hori ikusiko dugu zerran, edo emango dugu erderaz. Baina, iskat horra bitu ginen, ez? Lau 5 urte zaitu beha hola, eta ateatzen zin talde batzuk euskeraz, koinziditzen zuen, danak euskaldunak. Euskaraz emango dugu. Erdi eta erdi, segiko dugu parte bat hola, beste parte bat alda, hor begiarekin hitzegin, horako zer egin dugu, ez? Datu diketetan, ateaz ezkinun datu dira, parte hartu duten, eta datu hori eman duten, eta berreneko 85 euskaraz ulertzen duna bat, kulturik ez da. Oso bat dugu, oso bat dugu. Orduan esan genuen da ezkinen oso konbentzituta, esan genuen, igual hola, nolabait ere errealitateari eta kasualidadeari utzizilekua, airea igual pixkat bortzatu gabe eta jendeak diskriminatzailea dela pentsatu gabe, airea inziditzen eta kontatzen dira lauta euskeraz, eta zinagotza izan zen zutzen nahi, ni probatuko nuke ikastar batzuk euskeraz eskinita. Ikusita pixka bat porzentajea horiek, zertik ez ditugu ja batzuk aurrez identifikat euskaraz eskintzen. Probatu dugu. Iaz hasi ginen pixka bat egin, eta imaginatu badaude eta 10 bat ikastar. Mugitzen dira igual, zertzen pertsona da dira pertsona. Bada eragin esparru importante bat, ez? Orduan esan dugu, probatu dugu. Orduan, 7 ikastaro eskaini egin ditu euskaratxean, hasi da. Karo, zein eta nola aukeratu pixka bat hori izan zen, jarriko dugu. Baldin badago ikastaro hori ez da beste ordu batean egon desdoblatzen baldin bada, edo baldin badaude talde desente, igual ego daukera beste batean erderaz ere egiteko, hori izan bat. Igual yoga, badi batzu, gure yoga kulturretxan batean. Bat adi ikastaro batzuk igual, barrakastatxo bat edo tai chi edo segun ze garaitan, ez? Orduan, baldin badaude bi talde bat euskaratxean jarriko dugu. Hori izan zen bat, beste izan zen, azken urteotan ikastaro jakin batzutan beti euskaldun. Beste batzutan, jender baldun ere jau. Dantza latinoak, jender baldun hori izan jarriko. Baina igual, talia ez dakiz zer, euskaldunak, hori ere jarri dugu. Eta beste baten igual, iztidelik izan zen pixka bat, ez? Eta esan duen, aukeraz duen izan, zazpi, eta hori izan, nola transmitituko diogu jendeari? Lehenengo aldia zen, propagandan, iraieko propagandan, ateatzen den ditula tratata ikastaroak, euskeraz, eta bestetan, interpretatzen da berehala, gaztelaniaz. Hori lehenengo duda izan den pixka bat, ez? Eta gure helburua etzan beste dut gaztelaniaz ematea, baizik eta talde tipologiaren arabera. Hau da, segitzen bazune egoten, ulertzen zuten atana, hori ere euskaraz eman duen duen. Bai? Ez honden, hori transmititzeko, esan genuen, egin genuen horako taldean duen euskaldun kopuruaren arabera, edo ez genuen jarri euskeraz gaztelaniaz, eta euskeraz, eta besteak alakoren hori pixka propagandari begira. Eta gero mezu eta diskurso aldetik, pixka nola justifikatzen dira gauzez zaitu nazten dira. Diskriminatzailea da. Ze gurtalia jarri bezu euskeraz, eta pasegon pertsona bat ulertzen ez duna, edo kostata da bilena, eta ezin duna egin, ez?
Eta askotan euskaldunak gea. Askotan herritar euskaldunak gea dira, igual, oso hau handikinez, baina isika esaten dizutenak, entzuten duzunak, komentatzen dutenak, hori ere, apuntatu da bat, eta saretzen nahi bali maduta, eta, ez, pixkat, udaletxe barrutan eleritasunarekin dagoen mentalitate konturi, kanpoan, badago baita ere horako gauzatzen, ez? Bueno, guk hor pixka bat, ez dugu zera inventatu, iruditzen zait, sartu beharreko edo diskursoa da bainago, herri honetan ez da euskaltegia bakarrik euskara erakutsiko duna. Hau da, euskaltegien espazioez aparte, egon behar dute eta guk aukera eman behar dugu espazio batzuk sortzeko naturalak, kultur ikastaroak, kirol ikastaroak izan daitezkenak, ulermena izan da, zigorren inaskorea, ulermena dutenak, izan da, hobetu nahi nuketen enentzako. Hau da, aukera bada. Ez da erabaki diskriminatzaile bat, eta baina ez dugu hola hartzen, gure burutan ez da gauzatera hartzen. Zurtzan, ez? Ez eta da, ez, justu aukera bat eman nahi duzuko. Zuk daukazu zaletasunaren baten bidez, hobetu zure usuan. Hortako ere erabili nahi dugu hau, ez? Eta pixkat euskaldun nahi, batzutan violentuak dira lako situazioak, igual, eta euskaldun nahi alrebeskoa dola aizun. Zuk eman behar duzu aukera pertsona horreza, solidario izan behar duzu, gutxiago dakienarekin, solidarioa. Zuk ezin dezu egin horrekin, erberaz, aukera bat dutatzen dut zelako. Zuk daukazun privilegioa hizkuntza jakin da, eman behar duzu.